Gaurko ekstremean Nissan Outdoor Gamesetako film irabazlea aurkeztuko dizuegu. Argon talde austriarrarena da. Pertsonaia nagusia superbotereen bitartez lurra kontrolatzen duen gizona da. Argon taldea esperientzia handikoa da, izan ere neguko Nissan Outdoor Gamesak ere irabazi baitzituen. 18 taldekideen artean batek 3D teknika menperatzen zuen, eta horrek abantaila ematen zion gainontzeko taldeekiko. Originala, ikaragarria eta sekulako efektu bereziekin. Argon taldekoen filmak gainontzekoek baino maila altuagoa zeukan, eta horregatik irabazi zuen Golden Pika.